dator gaur haizea, noiztik datorra inotza. Arazoa dagoela asko hartzen dugula gure exigentzi maila, autoexigentzi maila oso altua izaten dela, baino horrek ekartzen duen onura ekonomikoa oso eskasa izaten dela. Gure aldetik musika oso prekaria da. Euskal musikarien ehuneko 95%entzat, hori, tamalez, hobi bat besterik ez. Justo ahalbidetzen digula gure proiektuekin aurrera egitea, baino ez ogibide moduan, baizik eta hori, proiektu bat aurrera ateratzeko moduan. Zeru oskarbian, hotzagoa bazara, lainotu itzazu egunak, lainotu berriro. Izar horrekin jotzen dut, eta izar horrekin asko entzuten ditut. Neri errefusiatuena izugarri gustatzen zait. Bai mezu aldetik eta bai gero jotzerako orduan asko disfrutatzen dut. Utzi dazu kontatzen, zederra den itzultzea. Utzi dazu kontatzen. Astean bi aldiz saiatzen dugu, nire bakarkako proiektuarekin beste behin, kontzertua, gero ere norberaren exigentziaren mailaren arabera ere jotzen duzun instrumentuarekin hobetu egin behar duzu, jotzen duzuna ez. Ni behintzat naiz konformatzen jotzen duenarekin, eta beti batez ere azken aldean gitarra akustikoarekin ordu bat sartu behar ditut astean zehar, abesti berriak prestatu, azkenean, azkeneko diskoa azaroan kaleratu nuen, baina ja hurrengoa prestatzen nabil, orduan ja abesti horiek grabatu, nik gainera etxean grabatzen ditut. Saiatzen egin izan ben ere beste batzuentzat etxean abestia grabatzen. Etorri nirekin, maitea zaitut oso, berria naiz auzoa. Fabrika batean egoten naiz lanean 8 ordu egunean, baina egunean beste 4-5 ordu igual eskaintzen dizkiet musikari. Bidean biokala. Nire kantak osatzen ditudanean eta etxean grabatu alditudanez, askotan probatzeko aukera asko ematen dizkit eta prozesu hortan izugarri disfrutatzen dut. Gero zuzenekotan ere, publikoarekin dakazun karrizketa hori edo oso aberasgarria eta baita oso polita. Metronoga, galeraz galera. Izan dute zela Mikel Lauaren martxa baten lehen notak. Horretzen dut gurasoko azukatela lauan kaset bat. Eta esango nuke abesti horrek asko markatu ninduen bere garaian, Mikel Laua izan da nire hasieratan izugarri markatu nagoen artista bat, eta uste dut hori izan dela oroitzapena duan lehen abesti bentzat. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Uharkada jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Orain emango dut komunikazio da Lekeitioko linea hortako bat. Bai,
Bai, esan ziaten egun batian, nola? Haiek? Nortzu? Ha. Bakizu, ez? Nola gertatzen den? Esaten dute gauza bat eta... Izamur zuriko zure ardietza Oi baldor bat Oi baldor bat Eguzkieta izeido Matxardo ibai galburuarena Lur gorri harri landu Mailu eta xixelaren kantu Gitarra babazko ahalakik eta Armeniako kanu abotxurratu Oi baldor bat Oi baldor bat Esazun hor zen bidetik Baztertu zinduen madarikantu Zazpimendeko gauean gaude Gure loretan sasi Irrintzi oiu eleta ulu Marmariota ganrasi Aizeren bata brisa galerna Gaurungar bibiar nasi Xaketaularen zuri beltzetan Arratz gozo egun gazi Aitxan sorik ez bageneuka Zer izonegarren zasi Kantatzera noa zu bertso bat edo bi Eren egun jarriak gizon arruntari
Antonio Lorentxo edo Jose Mari, gauza ederra denik ez ukatu neri, gauza ederra denik ez ukatu neri. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, abazabaldu eta jazten ditut galtzak, muturra garbitzeko nolako zalantzak, ezin kendurik nabiluaren horratzak, ezin kendurik nabiluaren horratzak. Kafesnia hartuta horrekin batera, albaldin badet behintzat noa komunera, aurrian papera eta atzian papera, periodikua letuz ilustratzen gera, periodikua letuz ilustratzen gera. Ai gaua, zer dezu, isiltasunean, triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa, bakardatea. Haizeak negar egiten du, itxasoa mutu gelditzen da, zu etortzean, ai gaua. Zer dezu, isiltasunean. Izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen txoria izango, baina nonela, ez zen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite,
euskal kulturak beti piztu dit zaletasuna eta beti nik txikitatik izan du irrika hori gogori entzutekoa eta gero ere parte hartzeko. Iluna argitzeko gai izan nahi nun, baina naiz. Ikastolan musikarekin genuen loturaz, txirula jo, bajen bizitza ikasi eta gutxi gehiago ez. Eta gero kanpoan beste musika mota bat entzuten zenuen. Gazteek gaur egun dute lotura musikarekin, internet bidez, edo musika estilo bidez, kontzertuen bidez daukate. Baina gauero mundua erortzen zait. Erakustea ere bai, Euskal Herrian nahi duten estilo zietako musika mota dagoela. Ere kasuan Iruñan egon nintzen bi Aereduko ikastetxetan, eta euskal musika ezagutzen zutena zen Bendeta, Berritxarrak eta gutxi gehiago. Orduan, esatea trapa edo rapa zegoela euskeraz, beraintzako zen zerbait oso harrigarria, eta behintzat hori, saiatzea lotura hori pixkat estutzen, guretzako oso interesgarria eta beraz harrigarria. Ez esan bereka agurtu zaizkizuni. Ni hasi nintzen gitarra jotzen 18 urterekin, nahiko berandu. Eta hortik urtebetera hasi nintzen talde batean, zala berbena talde bat. Eta jotzen genuen astebururo, ostirala, larunbat eta igandea gutxienez, eta udan asko jotzen genuen. Orduan, niretzako oso ikasgai ona izan zen, ze hor ikasi nuen benetan zer zan gitarra jotzea. Kontzertu bakoitzea izaten ziren igual 5 ordu o 6 ordu, askotan. Orduan, egotea 5 ordu jarraian jotzen instrumentu bat, lortzen duzuna da, eta gainera, besteen abestia jotzen eta horrelakoetan, berbenetan jotzen diren estiloak asko dira. Guretzako sorpresa izan zen. Genuen espero musikari bat etorri ahal izatea eta klasean komentatu eta baietz. Denok ados izan zuten, aberazgarria izango zela. Batez ere Aereduan euskal kulturataz ez dela hainbat ezagutzen. Ez dela eta ez zentzu honean. Hasi nintzen gitarra klasetara juten garai horretan, eta benetan hasi nintzen, konturatu nintzen oso gustoko nuela gitarra, eta oso gustora sentitzen nintzela sortzen. Azkenean abesti bat egiten duzun bakoitzean da, zure lan, zure parte txiki bat egingo bazenu bezala. Eta orduan horrek satisfakzio handia ematen dizu, eta horregatik hasi nintzen musika. Beharri laguntzari gabe nahikoa ikus dezake. Musika ikasi dezakezu, baina idazten zailagoa da. Jakitea, azaltzen, letra bidez, esan nahi duzuna. Orduan, hori ere ikasteko modu bakarra da irakurri. Irakurri besteek zer egin duten, eta hori erabili inspirazio bezala. Norbaitek zerbait kontatzen badu interesatzen zaizuna edo bizi duzuna, bazuk ere kontatu dezakezu zure hitzekin. Eta musikan pasatzen da, daudela aukera asko dauzkazu. Alde batetik kontatu dezakezu zure bizipen bat, kontatu dezakezu istorio bat. Nuen espero haien interesa horrela izaterik. Baina kuriosidaderekin ikusi dut eta ondoren galderak egin dizkidat eta temarekin jarraituko dugu klasean. Ez hori bakarrik, segurazki abestiren bat baita konposatuko dugu ere.
Hada, orain arte beraiek uste zuten beste mundu bat zela abesti bat eitzea. Eta entziko dute, egin daitekela. Agortu zaizkizunik bereka. Agortu zaizkizunik. Baso zabartxu honetan biderik eza, guretzat borda baten bila bizi gara. Nik uste interesgarria dela batez ere, ikusteko musikaren sorrera, ez? Askotan emaitza abesti bat amaituta entzuten dugu, bai telebistan, bai YouTubeen edo zen plataformatan, baina pixkat azaltzea nola egiten diren, gero bereiekin ere sortu ditugu 3 abesti estilo desberdinetan. Horrek ere askotan azaldu diet abesti bakoitzean zein izaten diren akorderik esanguratsuenak eta nondik datozen melodia horiek, eta pixkat hori ere ikusi dugu, eta nik uste baliogarria zaiela alde hortatik ikusteko, ez? Jakiteko musikaren sorrera hori nondik ateratzen du. Nondik irten, iristen naizenean, jakingo dut nora noan, zuk ordea beti, argi duzu non egon. Bereientzako ez berria denez ere, eta ohiko klasea galtzen dutenez, beraien harrera ona izaten da. Gainera, gehiago gutxiago danok dugu musikarekiko zaletasun pixkat, eta azkenean norbaitek abesti batzuk jotzea eta pixkat azaltzea interesgarria dela iruditzen zait, eta orain arte eman dituan 2 klase hauetan harrera oso ona izan da. Nizuke ulertzen ez dudan guztia dakida. Nire garaian ikastolan ez geneukan horrelakorik, baina nik uste auki izan bagenu, holako norbait ikustea musika jotzen parez pare, hain gertu, eta azaltzen nik uste bai dela pizgarri bat musikarekiko grina hori sortzeko. Eta hori, nire garaian faltan botatzen dut adibidez holako ekimenak egon izana, eta horrelako zerbaitek lagungarri baldin bada norbaitek gitarra bat hartu eta konposatzen hasteko, instrumentu berri bat jotzen hasteko, ni pozik. Iristen naizenean, jakingo dut nora noa. Ni musikaria naiz eta sortu baldin badezaket zaletasun pixkat eta lortu baldin badezaket jendea pixkat guregana hurbiltzea, euskal kulturara hurbiltzea, pixkat gure egoera azaltzea ere bai, ez? Azkenean hau ere kultura egitea da, eta lortzen badugu honekin pixkat jendea gerturatzea euskal kulturara, noski errepikatuko nukela orain eta beti. Batzutan pentsatzen dut noiz bat maite izan ote nauzun gogoratu ahaztu nauzula.